Kaixo, egunon guztioi etortzeagaitik. Gaurkoan bildu udal taldea Arangoitiko auzo honetara gerturatu nahi izan da. Hemen ikusten duzuenez, jaiak astear daude, azken ikutuak ematen ari dira eta lehendabiziko gauza nahiko genukena zen soriontzarena Arangoitiko jai batzordea 5 urteren ostean jaiak berreskuratzea erabaki duelako. Bildu udal taldetik uste dugu jai batzorde hauek ezinbestekoak direla auzoen egunerokotasunean, ez bakarrik jaietan, baizik eta urte osoan zehar, hainbat ekimen antolatzen dituztelako, Olentzeroa, San Juan, eta iruditzen zaigu hauek bizi berritu egiten dutela auzoaren bizitza. Iruditzen zaigu gainera hori inoiz baino agerikoagoa dela momentu honetan non hiriak, udaletxe honek, hiriaren zentrua lehenesten duen auzoen aurretik, eta hori ez da Bilduk esaten duen gauza bat. Azkenengo inkestek agerian uzten dute jendartearen 40%-ak uste duela udalak ez duela modu orekatu batean asetzen auzoetan dauden beharrak. Portzentaia 50%-era igotzen da Errekaldeko auzoan eta soilik 28% batek usten du baietz ondo asetzen direla auzoetako beharrak. Bildu udaltaletik uste duguna da aitortu behar zaiela jai batzorde hauei auzoetan egiten duten lana eta beraz, bertan inbertsio proportzionalak egin behar direla. Kontutan izan behar dugu jai batzorde batek 50.000 eta 80.000 euro inguru inbertitzen dituela jaietan. Eta iruditzen zaiguna da azkenengo urteetan eman diren murrizketak lotsagabeak direla. Orain arte 1.022 euro ematen zizkion udalak jai batzorde bakoitzari gehienez eta orain portzentai hori 13,79 gutxitu da. Eta hori iraingarria iruditzen zaigu jai batzordetan lan egiten duen jendeari begira. Batez ere jakinda udalak beste eremu batzuei ematen dien dirua. Adibidez, Alondegiari 6 milioi euro, Efren Bazkez kirolariaren motoarentzat 165.000 euro edo Arenalean burutzen den NBA ekimenarentzat 200.000 euro. Zentzu horretan, jai batzorde hauen lana aitortua izan dadin eta bertan egiten den inbertsioa benetan neurrikoa izan dadin, mozio bat aurkeztuko dugu datorren asteko udalbatzan, eta bi elementu horiek eskatzeaz gainera, eskatuko dugu baita ere udalak azpiegitura minimo bat sortu dezala, jai batzorde ezberdinen artean konpartitu daitekena, eta azpiegitura minimo bati buruz ari garenean ari gara ba eszenatokiak, aulkiak edo komunak osatzen duten azpiegitura minimo bat osatzeari, eta bestalde batetik auzoetako jaiak legeztatzeari begira leiatila bakarra martxan jartzea. Momentu honetan jai batzordeak jaiak legeztatzeari begira 8 leiatila ezberdinetatik pasa behar dira eta horrek zailtzen du prozesua erabat eta gainera iruditzen zaigu ez daukala esanka ez buru. Beraz, datorren udalbatzan, 4 puntu hauek batzen dituen mozio bat aurkeztuko dugu eta azken finean udalari konpromisu erreala eskatuko diogu auzoekin eta auzoetako jaiekin.